El Baracaldo Danza Taldea surgió en 1966 en el barrio baracaldés de Santa Teresa como una sección más de la agrupación del mismo nombre. En la actualidad, el grupo de danzas y música constituye el eje principal de la agrupación, centrando su labor a la recopilación y difusión de la cultura de Euskal Herria. Mila bederatziehun eta laurogeita hamazazpigarren urtetik aurrera, Barrakaldu herrien arteko folklore jaialdia antolatzen hasi zen. Elkartruke kulturalak egiteko eta kultura ezberdinak ezagutzeko aukera eman diona. Aurreko urtetan, Asturias, Aragón, Bierzo, La Mancha, País Valencia, Italia eta Cataluña, Andorra la Vella, Bélgica eta Burgos, Portugal, Galicia, Bretaña, eta Extremadura, Menorca eta Cantabria, herrialdeko taldeak egon ziren gobidatu gisa. Bueno, hemen egon bazarete hori guztiak ikusten, jakin behar dituzue guztiak. Hori gari eta gabi dago. Hori honetan, leheneko partean bizkake, hori honetan eskeniko digute gauza berezi bat. Nos van a ofrecer ahora un aquelarre. Entonces... Pues ikusiko dugu zerren haiek lan handia egin dute hau prestatzeko eta guk ikusi ahal izateko, eta guk egin behar duguna behar zuek entretenitu. Bai? Aldatu behar dituztelako gauzak, orduan entzun, eta guk segitzen dugu gauza kontatzen. Bale? Gogorarazi nahi dizu, gogorarazi, esan nahi dizuegu ere bihar ez dakizuen ala ez, baina aurten bertsolaritza txapelketa nagusia izango da hemen enepek, ez? Eta esan digute, zuei esateko, sarrerak eta hemen salgai egoko direla bihartik aurrera. Entonces, mañana va a ser la... Musikaren eguna. Sí, musikaren eguna, no, lo del bertsolaritza. Ez, baina bihar ez da izango da hemen, baina ez bihar. Mañana tenéis para comprar las entradas de lo del bertsolaritza que va a ser en el BEC, has dicho, ¿no? Vale. Pues va a ser en el BEC, mañana tendréis aquí para, si os acercáis a ver lo de la música, que va a estar muy entretenido, a las 7:30 y volvemos a repetir, pues eso, que si queréis os interesa para lo de bertsolaritza. Gainera esango ditugu bertsolariak ere bihar hemen. Hola ikusiko duzu zer den gutxi gora bera hori guztien. Nik uste dut bukastu dutela, ez? Beraz, gu barrura goaz eta txalo bera bat Barrakaldutaren, bale?
maléfico, Akerbel, el macho cabrío, negro protector de los animales, Aideco, el numen del aire, Gaueco, la noche, Iraski, diosa de los muertos, Selacha, Lacmeli, Aiderisho, Erdiche, Lurgor, Leere, Iturbe, Aberri, Antech, Belisama, Baizorisho, Astor, Iyun, Aricho, Ilisho, Ilurberrisho, Larrachón, dioses de nuestro pasado, recibidnos con agrado.
bihar 7:30, ¿vale? Hasta mañana.